Gaur, gaurko momentu honetan, bueno, guain ja, kompetentzia digitalen inguruan itzen goizuet. Horizon bueno. Txostenak edo beste dozen txostenak bai esan dezake nahi duena, egin dezake nahi duen analizia, baino benetan gu nekez hasiko gera ba, beste gamification zerbait diseinatzen, edo online eukitzen gure plataforman ez daki zer, ez daki zer, ez balin badaukeu, hau. Kompetentzia digitala ez balin baukeu, ba oso zaila izango da aurreko guzti horretara iristea. Eta hor duma, bueno, komentatu zidatenean etortzeko kompetentzia digitalei buruz hitz egitea, ba, pentsa honun igual errexena izan itekela, bale, badau marko bat, eta esaten duze jakin beharko genuken irakasleok, baina igual adibideen bitartez eta hori erresiago ikusteko aukera ematea, ezta? Konto behar dizu dana, nundik dator. Badago dokumentu bat, deitzen dana DICOM, a framework for development, ez dakiz zer, hor daukezue, eta da Europako markoa deitzen zaiona. Eta Europako markoiek markatzen ditu, ba, zeintzuk izango lieken, kompetentzia digitalak ez irakasleenak baizik, edo zein herritarrenak. Orduan, azken finean, esaten duna Ipsek kontatzen du nola egin duten, nola iritsi dien ondorio hietara, ez? Eta esaten du kompetentzia digitalak, hau, bueno, Manel Guzmanek egindako infografia bada, eta kontatzen du, ba, nola iritsi dien Europako mailan azterketa hori eginez, ba, edozein herritarrok euki beharko genukela kompetentzia bost alorretan. Eta bost alor horiek dira informazioa, komunikazioa, edukien sorkuntzan, gero segurtasuna eta ba, arazoak ebaztean edo horretara. Hau ezagun egiten zaizue? Markori? Bale, ba, asko ez hobeto. Hola? Eta orduan, bueno, lehenengoa. Orduan, errepasu azkar bat emanez kompetentziak markorrek zer esaten duen. Eta gero zuekin zuen diagnosia. Orduan, esaten zuen, ba, mira, suposatzen da marko honek esaten duela, hau eta hau jakin barko genukela, eta gero zuen jun pentsatzen, aber, ni nun hau nor, nun nago. Eta lehenengoa, horrela esateko, azalpen orokorra izango litzateke informazioa, ba, informazio digitala, ba, bilatu, harakatu, interneten, ibiltzen zate, Googleen, daleketepe gor, zerbait bilatzeko oidenak, ez da? Hor, miatu, bilatu, filtratzen dezue, ebaluatzen dezu informazio, bueno, guazen pixkanaka ikuste hori, ze izango litzateken. Orduan, denok juten geha, bueno, nik indeta adibidea e-learningaren inguruan, ba, ni horretan ibiltzen aizelako, eh? Orduan, denok juten geha eta erabiltzen deu kasiller hori jartzeko bilaketa bat. Horraino denak ados? Gero, inliteke filtratu pixka bat hori bilaketak esanguratsuagoak edo egiteko, ba nahi dut e-learninga azaltzen duenak, baino PDF bat izaten dut. Iten duzu horrelako bilaketak? Edo PowerPointa izateko eta horrela, ba hori da, nivel bat gehixio edo bilaketa aurreratu xiagoak, esan dezakegu. Eta ikusten duzuen bezala, ba, bakarrik azaltzen dira, ibili beharren, ba, zortzi horri eta, zuek zertzeate, bilaketa bat iten duzuenak, lehenengo irutan gehitzen zeate, mediakok zeate, ze, hoi media badago eginda, ikerketa. Ez, pasatzen zeate bigarren horrira, norroi pasada inoiz bigarren horrira? Seguro? Bai, ze, askotan, bueno, askotan oso tentagarria, naiz eta jakin dena oso tentagarri izaten da. Eta gero gaina guain, Google jartzen ditu anuntzioak, iragarkiak jartzen ditu. Lehenengo bat, biru, orin azaltzen dienak, denak iragarkiak dira. Eh? Beste pausotxo bat aurrea xiego, indezakegu, bilatzaile espezializatuetan. Ni ziur nago hori egiten dezuela inbatetan. Adibidez, bideo bat topatu nahi bali mazue, noa juten zate, YouTubera. Edo PowerPoint bat nahi bali mazue topatu, justu PowerPoint bat, Slideshare, ea. Edo, baina horrelako historik, ba, Google Scholar zerbait akademikoa topatzeko, eta Creative Commons daukian gauzak lehen esan dizu dena, bajungo gineke Creative Commons bilatzailera, bueno, eta horrelako gero digori buruz gero itzengo dugu. Baita, bueno, bila dezakegu blogetan, baita informazio bat, ez? Blog espezializatuetan, ba, zakizaren inguruan, norbaitek idazten du, ba, nik horregitzen dut bilaketa. Eta gero, kao, hori pixka bat kudeatzeko,
egon liteke erraminta bat edo egon liteke RSS deitzen dana, arpidetu egiten zea, ibili beharren dema guztin zu informazioaren atzetik, informazioa zugana eldadila. Adibidez, hau da, leheno Googleek zeuken, igual ez hau nire egingo zaizue, Google Reader, gero kendu intzuten, ba, hau da Feedly, adibidez. Ba, bueno, zuk, imaginatu, ikasle jartzen dituzula, blogeatzen, ez? Sortzen, idazten, bakoitzak bere bloga dauke, eta hori, eta gau, zue honbarko zineke, dema guztin, honen blogean, sartuta, eta ez dakizar, ba, honek ematen dizu aukera, arpidetza egiteko blogetara, eta jake, bakarrik sartuta honea, ikusten duzu parentesi artean, ba, Leirek zenbat argitaratu dituen txemak, zer edo bestela. Da, asko zer errexagoa kudeatzeko ba, horrelako informazioa. Baina hori bezala egin dezakezu arpidetza, ba, komunikabide guztietara. Eta orduan sartzen zea goizetan, ikusten duzu zer argitaratu duten, ez dakize ba, kirola gustatzen bazaizue, ez da, edo teknologia, ba, teknologiaren atala. Horrelako RSS, irakurleak. Baita, jaso dezakegu informazioa, newsletteretatik, arpidetzen zeate, jasotzen dituzue korrean, newsletterrak eta horrela, ba, askotan ez, ba, informazio espezializatua. Adibidez, nik jasotzen dut, bueno, asko jasotzen ditu, baina bat da, online eduka Berlin, ba, da kongresu bat niretzat interesgarria dena, ba, jarraitzen dut, urtean zehar, ba, bialtzen didatelako newsletterra. Baina gero, eman dezakegu pauso bat areago horretan, egin dezakegu, badaude zerbitzu batzuk, eskupit bezalako gero komentatuko ditugunak, eta horiek ba, zuri gustatzen bazaizu gai bat, egin dezakezu arpidetza gai horretan, eta zerbitzu horretan, moitu dana gai horretan, ba, iristen zaizu egunkari pertsonalizatu bezala korreora, goizuko 8 edo lanea joan aurretik, ja, badauzkezu, ba, zure gaian, gehien moitu diren edo gehien erabili, ema, gehien, bai, gehien mugitu direnak, retuiteatu direnak, edo gehien zabaldu diren albisteak gai baten inguruan. Nik berriz, dauzket igual ilerniaren inguruan, eta orduan iristen zait, ba, beste jendek ilerniaren inguruan interesa daukan jendeak junda gordetzen toki konkretu batean, eta orduan sistema horri nik esatema diot interesatzen zaitela kontzeptu konkretu bat, ba, gero nahi bialtzen dit horren inguruko informazioa nik ezer gehiago egin gabe. Edo, egin dezakezuena da, zuek sortu, adibidez, sistema horrek egin beharren, ba, beste pauso bat izan liteke, ni jutena ez, ba, Paperly bezalako zerbitzuetara, eta jartzen duzu, etiketa, e-learning, eta ordun, hori ja ez da, aurreko sistema moitu diren edukiak, baizik, Twitterren adibidez, mundu mailan, aurreko egunean, tuiteatu den guztiaren artean gehien moitu den etiketa e-learningarekin gehien moitu den edukia nahi iristen zait goizean. Eta orduan, klaro, nien nahi zago behatzen, ez dut irakurri behar da egunkaritxo bat, 6-7 albistekin nolako zea, eta orduan ikusten dut titularra beti interesatzen zait. Osea, bat, lehenengoa gehien moitu dena da, bet netzat, askotan, ba, nik hori, ni ezingo nitzeke iritsi bestela horretara, ezin naiz egon egun osoa, behi da, berze moitu dan, zer ez da moitu. Orduan, iriste mani mazaita, ba, jazta, ba, haki ziurtatuta doket, ilerniaren inguruan, etzaidala ezer pasatuko. Eta gero baita jardezakezu, nahi izan ezkio alerta bat Googleen, eta, ba, hau aipatzen danean, ne bialdu alerta bat, baina hau ja da, e-learningen adibidez ez nuke jarriko alerta bat, zeden baguztin egongo litzateke horrelako mezuak iristen. Gero baita bilatzen dut, ba, sare sozialetan, iristen zait informazioa, ze askotan nik Twitterren, niri informazio interesgarriena iristen zaidan tokia. Jarraitzen ditut pertsona batzuk, erakunde batzuk, hezkuntzaren inguruan interesgarriak direnak niretzat, eta horri iristen zait baita. Orduan, oso importantea, adibidez, ez dakit ezautzen dezuen edo kontu edaukezuen Twitterren. Baina naiz eta kontu ez izan, Twitterrek dauke aukera, ematen du aukera, ba, bilatzeko, bilatzaile badauke Twitterrek. Eta zu jartzen duzu, etiketak ezautzen dituzue, Twitterreko etiketak, segurentzun dezuela, trending topic. Hau trending topic da, telebistan, den bauzin, jendea idala ikusten, ba, ez dakize, elengunen nola jantzien, Ciudadanoseko eta Pablo Iglesias, ikusi zenuten, edo,
Bueno, ba hori Twitterren den bagustin horri buruz hitz egiten zuen jendek. Eta ordun, hor zabaltzen da, egunkariek zer esaten duten horren inguruan, etiketa bat erabiltzen da, hashtag deitzen zaio Twitterren, eta hori zuibili beharren Twitterren den bagustin behida dena behida, juten zabigatzailera, esatezu, ba interesatzen zai jakitea atzo gauen hortan, ze izan zan, ba, moitu zana, edo jendek esan zuena, edo zein gauza. Orduan joten zate, jartzen duzu etiketa, eta ja azaltzen die, bideoak horren inguruan, azaltzen dira jendek eman zitun albisteak, azaltzen dira irudiak, eta dena. Eta hori bezala, ba igual ematen duzu ba, aktualitatea, edo ekonomia, edo olako gaien bat. Eta gertatu da zerbait, ba, Txinak ez dakiz zer egin du, inflazioa bestea, eta orduan badakizu eman behar dela datu importante bat. Joten zate, gutxi gora bera ikusten duzue ze etiketa egon itekeen, ze horretarako etiketa jakin behar da, eta bueno, jartzen duzue zerbait Txina eolako zerbait, Txin ekonomi, eta salduko zaizu hor etiketaren bat erabilidana horretarako, edo norbait hildenean, edo aktualitateko edo zen gauza pasadenean, osake, iturri aberatzena, momentu honetan Twitter da, ze horra saltzen dira, ez bakarrik hori, saltzen dira medio ofizialek esaten dutena, eta ez ofizialek ba bestelakoak, eh? Eta gero, beste kompetentzia digitalaren lehenengo esparru honetan, egongo litzateke, ba, nabigatzailearen konfigurazioa eta horrela, ba, adibidez, gehigarriak erabiltzea, bazuk esaten duzun, bale, nik guain egiten detena da, bilatu dut zerbait interesgarri edana, iritsi zaidala korreoz edo alerta bidez edo iritsi zait nabigatzen hain itzenen eta gero zeiten dut horrekin. Ba, nahi dut norbaiti korreoz bialdu, nahi dut nire Facebooken jarri edo, nahi dut Twitterrea bialdu, edo, loko sea. Ba, ibili beharren banan, badaude horrelako gehigarriak, ikusten duzu hor berdetxo, gehigarri berdetxo bat, eta horiek emateizue, bakarrik klik batekin, ez daki lagun batik korreoz bialduko diot, ba, bialtzen diozu korreoz, edo nire ez daki beste nun baitera, ba horrela, eh? Orduan daude, moduak bilatzeko, eta moduak bilatzeko, aurrera tuxiagoak, hori da pixka bat, lehenengo puntu horrek, Europako markoak esaten duna, eh? Zer, kompetentzia digitala eukitzea bilaketetan, izango litzateke, bilaketak dauden, ba, modu ezberdin horietan aritzea, ez? Jaioa izatea horretan. Ba, bueno, horretan ere sartzen da, nabigatzaileen konfigurazioa. Beste puntu bat aipatzen dena baita da, iturriak eta informazioa ebaluatzea. Kao, esaten duzu, nik askotan, ez dauket ideike, eta bilatzen, bueno, ez dauket ideike esan nahi dut, ba, web horri batena, intuizioz jokatzen dugu eta askotan ondo. Baina ez dut ebaluatzen horri bat nire ikaslei proposatu aurretik, zezuek askotan bialduko, irakurri hau edo junonea edo linkak emango dizkiezue, ez? Pasatuko dizkiezue irakurtzeko eta horrela. Eta agian, aizate bialtzen horri bat dena publizia ez josita, edo malware jesten dana, edo virusak ematen ditunak, eta horrela. Orduan, ba bueno, badaude horrelako plantillak, hau ariketa polite da ikasleekeak egiteko. Topatzen dutenen zerbait, igual literaturako lan bat egiten ari dira, eta literaturako lana, eta jarri beharren, ba, ez ze bilatu duzu, ba, zerbait denetan balioesteko, lortu duten informazioa hona dan edo ez, ba, fijatzeko ba, autorean, noiz eginda dagoen, linkak baditu eta indarrean dauden, informaziorik badagoen autorearen edo zeinek egin duen, ba, bueno, horrelako plantillak asko daude, eta sistemak hor dau beste bat, hor daukezue, eta bueno, badago bat, galdeketa bat nik erabilizean dudana eta nik euskeratu nuen, euskerara pasa nuen, da eginda Shelly, ez dakit hemen jarrita auketen zeinek egin zuen, baino Creative Commons lizentziarekin jarri zuen batak inglesez, eta gustau egin zitzaidan, eta euskeraz jarri nuen, eta da pixka bat, ba, online baliabideen ebaluazioa egiteko. Jartzen du goran. Hori, Kathleen, ez dut, bale, hor, azaltzenean, bale. Orduan hortxe, Kathleen Tuckerrek egindakoa, eskarrik asko. Orduan, ba, informazio iturri baten, sinesgarritasuna, baliozteko
galdeketa bat, egin dezakegu guk, bueno, ez daukeguin beharri galdeketa, baliozteko iturri bat egokia da nala ez, baina behintzak kontuan izan hori ez, eta gero ikasleek egitearena oso ariketa polite da. Eta gero, horretaz aparte, esaten dugu, bale, topau dugu informazio pila bat, bale, balietxi dugu horri bat ona dala ez dala, zeiken dugu gero, zein da hurrengo pausoa? Ba, hurrengo pausoa izango itzateke, gordetzea, eta guk askotan iten dugu gorde favoritotan. Zuek jarraitzen duzu gordetzen favoritoetan, linka, zerbait interesgarria denean, ordenagailu baten gordetzen duzu. Eta juten zatenen etxean, nun gehitzen da favoritori? Han, ezin duzu berri iztopatu. Edo, hori, ba, gaur egun, odeian lan egiten idea horrekin, ba, gauza bezago itzateke favoritoa gordetzeko. Favoritoa gordetzeko online, zerbitzu ezberdina daude ezagunen adie Delicious edo Digo, Digo gaina beste aukera batzuk gero ematen ditu, eta orduan honek egiten duena da, ba, bale, ematen duzu, esaten duzu, ba, bueno, hau interesgarria da, Twitter edo nunbaitetik etorri zait, gorde egin behar dut, baina gorde egin behar dut, alde batetik nire bibliotekan, online bibliotekan, gordetzen den linka, baina gero honek olako programek ematen ditea aukera, baita netza gordetzeko edo nire mintegiaren zat gordetzekoa. Ez bakarri niretzat baizik, ba, badaukeu naturzientzitako mintegia, ba, denentzako interesgarria da, edo ematen du aukera taldeak egiteko, eta agian ikaslek talde bat osatzen dute, eta juten die gordetzen link interesgarriak lan bat egiteko Juan Ramón Jiménezi buruzkoa, adibidez. Eta orduan, ba, bueno, euki beharren korreoz bialdu bati, korreoz bialdu besteari ez dakizer, ba, iten dezu, denak hor geratzen dira, edo zein momentutan kontsultatu alizateko. Horrekin batera, nik adibidez dauzket, 3000 eta piko, goena la urte asko hasi nitzelako horrela gordetzen, ez? Kao, gero bilatu inbehar dira, bilatzaileak daude, orduan sistema ez da karpetetako sistema, da etiketa sistema. Interneten oso importantea da etiketatzea, ondo gero berri rekuperatu alizateko informazio hori. Orduan etiketatu, sailkatu, partekatu, eta orduan nahi detenen, ba, jutena izonea, jartzen dut etiketatxo bat bilatzaien, eta ja, azaltzen zaizkit, ba, hor ba, bideo bat edo ez dakin olakoa, eta bar. Gero, honekin batera, badago, bueno, nei asko gustatzen zaidan horrelako zerbitzu bat, Scoopy deitzen da. Eta honek dauke ze ikusiek edukien hartatzearekin, kurazion de kontenidos deitzen zaio honi. Ez hau nahi jentzaizue, itza behintzat, ez? Kurazion de content curation, inglesez, da oso termino ezaguna. Eta da, bueno, adibidez, nik dauket gune bat bakarrik e-learningaren inguruan topatzen detenarekin. Ordu nau, Digo horretara eaman beharren nola espezializatu edan da bakar-bakarrik nahi dut, hau, gordeta euki e-learningeko inguruko estekak, interesatzen zaidana, badauzken nire eskupiten. Ordu, egiten detena da, da hori, navigatzaien dauket botoitxo bat, eta ikendet klik, osea da berdin-berdine favorito bat gordetzea bezala, baina gorde beharren ordenagailu konkretu baten gordetzen dit eskupiten. Horrek zer esan nahi du, ze aukerak ematen dizkit, ez dizkianak ematen, ba, navigatzaien egon ere ordenagailu gordetzek. Ba, zenbatetan nik eduki gehiago gorde, sistemak hobeto ezautzen nau, eta daki niri ze gustatzen zaidan. Ordun, hor jendek gordetzen ditunak nire gustuko izan itezkenak, proposatu egiten dizkit, eta orduan, esate jo, ba, ze interesgarria, edo beste hori ze interesgarria. Horretaz aparte, ba, tuiteatu liteke, eta bueno, badakizue, beste sistema guztiak bain, bezala. Eta honek, da esaten izuen aleno, gero goizean goiz, iristen zait, laburpen bat, hemengo, e-learningeko, baino jende guztik mundu oson ibili dienak, ba, interesgarriena gorde dituztenak, eta iruditzen zaio nahi sistemari, ba, niretzat interesgarriak izan litezkenak, laburpen hori iristen zainei goizean, eta orduan ez du inoiz faiatzen, ze beti da oso interesgarria, eta ni ez dauket ibili, zertan ibili ba, horren atzetik. Bueno, lehenengo zan bilaketena, eta hori, eta orduan noin galdera da, zuek ze muzabiltzate bilaketetan? Gaitasun maila ondo, kompetentzia badaukezue, bale? Orduan, zerbait daukezue hobetzeko edo jazta, iritsi zate maila gorenera? Zerbait igual, ez? Bueno.